Aurrekontuetan adostasuna bilatzeko beste aukera bat izango du Eusko Jaurlaritzak. Ricardo Gatzagaetxeberria, Ogasun eta Finantza Sailburuak, hainbat bilera egingo baititu hurrengo egunetan talde politikoekin. Iazko aurrekontuak luzatzea saihesteko akordioa lortzea da helburua, eta horrela Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak aurrekontuen inguruan kritika orokorrak alde batera uzteko eta alternatiba zehatzak eskaintzeko eskatu die. Halaxe azaldu du gaur irrati batean egindako elkarrizketan. Hala ere zail izango du EAJak, gainontzeko alderdi politikoek orain arte egindako adierazpenei erreparatuta. EH Bilduk osoko zuzenketa aurkeztuko du, zehazki bi, bat diru sarreren arloan eta bigarrena gastuen arloan. Bestetik, Patxi Lópezek PSko idazkari nagusiak azaldu du osoko zuzenketa aurkezteari uko egingo ziola, beti ere, diru sarreren kapitulua igotzeari buruzko akordioa badago. Lópezen ustez, EAJak prest egon beharko luke, kupuari buruzko negoziaketa errasteko. Gehitu du ez dagoela zertan aurrekontuak luzatu. EAJak aurrekontuak aldatzen baditu. Hori bai, Lópezek baieztatu du, ez dela murrizketen konplize izango. PP eta UPyDren kasuan joan den astean Jaurlaritzak aitortu zuen, bi talde hauekin akordioa lortzen saiatuko zela legebiltzarrean, boto horiek behar dituztela aitortuz. Izan ere, EAJaren 27 legebiltzarkideen babesa izango dute aurrekontuek, baina EH Bildu eta PS kontra agertuko direla aurreikusita boto horiek behar dituzte. Osoko zuzenketa apirilaren 26an eztabaidatu eta bozkatuko dituzte hortaz, aurrekontu proiektua onartu, ala Jaurlaritzari bueltan itzultzea erabakiko dute. Azken hori gertatzekotan, iazko aurrekontuak luzatu beharko lirateke.